berriz ere errepikatzen dut lehen esan duan gauza bat, eta da diskursoa benetan egokia iruditzen zaigula oroar, bat egiten dugula diskursoarekin, baina gero kezka batzuekin gelditzen gara, ezta? Eta, zentratu egin naiz hiru kezketan, jarduera ekonomikoetarako planteatzen diren handipen batzuk. Nik uste gero eta argiago ikusten dela abiadura handiko trena ez dela bakarrik mugikortasunean egindako azpiegitura bat, edo, hobeto esan da, akaso mugikortasunean pentsatuta egin zen hasiera batean, baina orain dator lurralde antolamenduaren eta hirigintzaren partea eta joango da betetzen uzten dituen hutsuneak, niri kezkagarria iruditzen zait. Egia da esan dezuna Erkizia jauna, berandu etor daitekela zonalde horretara, baina lurralde plan partzialak ja hori aurre ikusten du, ezta? Esan dugu bigarren kezka bezala, koordinazioa lurralde plan partzialaren eta lurralde plan sektorialaren artean berriztagarriei dagokienez, erantzun batzuk eman dizkiguzue. Badakigu baitare Jaurlaritzak egin dituela gaia bolo-bolo dabilenez gidalerro batzuk paisajistikoak energia alternatiboen eta energia berriztagarrien txertaketari begira. Okerez gaude hori sartuko da, edo sartuko da nolabait zera berriztagarrien lurralde plan sektorialean, eskatu dugu dokumentu hori, Jaurlaritzari eskatu diogu, eta aztertuko dugu interesa handiz, zeren gaiak kezkatzen gaitu. Eta, kontraesan horretan ere gu ere bagaude, ze badakigu berriztagarriak behar direla, baina baitare mantendu nahi dugula daukagun paisaia, eta alde horretatik ulertzen dugu ze kontraesan dagoen, eta ulertzen dugu lurralde plan partzial honetan egin den apostua, ez? Gure ustez batez ere egin zen apostu bat repotentziazioaren alde, eta gero zenbait baratza fotovoltaiko jartzearen alde, ezta? Ez gaude ez ados ez kontra, baina nahiko apostu garbia zen, nahiko argia, ezta? Eta, gero etorriko da berriztagarrien eolikoak horri gain jartzera, eta hor, pixkat, gure zalantza da, ez hotelitzateken hor koordinazio gehiago egongo. Zuen partetik esan zaigu egongo dela koordinazio hori, sinistuko dugu ala izango dela, eta beraz, espero dugu hasierako onarpen dokumentua gogo handiz ikusteko ea koordinazio hori zertan gauzatzen den, ezta? Eta, nila, azkenik esatea, begiratu ditugula bitare alegazioak edo iradokizun txostenak, eta, deigarria iruditu zaigu adibidez, Gasteizko udalak nahiko ongi edo gutxienez ez du ezer esaten kontra 6.300 etxe bizitza kendu beharraz, ezta, bere plangintzatik. Oso argi utzi dezue zuek ez dituzuela desklasifikazioak planteatu, baina planteatzen ari da kuantifikazioaren bidez, ezta? Beraz, modu zeharkakoan edo jartzen baldin bada gehienezko tope bat etxe bizitza kopuruari, esaten zaio udalari hori nonbaiten moztu behar duela. Beraz, zentzu horretan, espero dugu udalak ez badu alegazio hori jarri horren inguruan, ala beteko duela plan orokor berrian. Eta, eskerrik asko azalpen guztiengatik, eta ez dakite hasierako onarpen dokumentuan ere eskatuko dugun zuen agerraldia, edo politikariena, baina, espero dugu lehen egotea. Igual azken galdera horrekin lotuta egongo zen. Noizko espero duzuen egotea bai hasierako onarpenaren dokumentua, eta baita behin betiko dokumentua, ezta? Ea 2023an ikus dezakegun.